Lehendakariak ez du onartuko joko demokratikorako itxiberriak direnek terrorismoaren amaierako epeak ezartzea. Horrexagatik Bildu eta Ezker Abertzaleari etari lehenbailehen dezagertzeko exigitu diezaiotela eskatu die. Terrorismoaren amaiera irail bukaeran Eusko Legebiltzarrean egingo den politika orokorraren gaineko osoko bilkurako gai nagusienetariko bat izango da. Bertan, lehendakariak Euskadin adostasuna eta bizikidetzarekiko konpromisu bat aurkeztuko du. Debate horretan, lehendakariak hainbat adostasun eskaintza ere egingo ditu enplegu eta fiskalitate gaietan. Xedea, Euskal fiskalitatea hobetzea zerga kargaren banaketa hobea eta bidezkoagoa bilatuz, diru sarrera gehien dituztenek gehiago ordain dezaten. Eta batez ere administrazio publiko guztiek elkarrekin zerga iruzurraren aurka borrokatzea, Euskadin dagoeneko 2.500 milioi eurokoa baita.